Asingo ezta? Bai. Bueno, egun hon eta eskerrik askoen en erantzuteagatik. Prentxaurriko deitu dugu martxoaren ogita marrean ospatuko den ordiziko hartzain egunaren berri emateko eta ekitaldi honen setasunak emateko hemen daude Josemi Santa Maria ordiziko alkatea, Miriam Molina Zabalgo jatorri izendapeneko gerentea, Peli Mantera, Manterola Eusko Jalaritzako elikagaien kalitate eta industriako zuzendaria eta Roberto Ruiz e, frontoi jatexeko, fronton jatetxeko arduraduna eta aurtengo gazta amostuko duena. <coughs> Itza ematen hasi horretik, e, bai aipatu nahiko nukela Gipuzkoko foru aldundiaren izenean eta nekazaritza eta landa garapeneko zuzendari bezala pozgarria eta eskertzekoa dela aurkezpen hau egiteko ematen e, zaidan aukera Gipuzkoako foru aldunditik, hartzantza hartzaiak, ardiak gazta indartzea da gure helburua, eta alde horretatik oso eskutik goaz ordiziko udalarekin, urtean zerren antolatzen diren ekitaldi desberdinetan, eta hartzaiebuna da e, oietako bat. Beraz, lehenik itza luzatzen diote ordiziko alkatea den e, Josep Mili Santamariari. Bueno, de uno gustio mi esker, Xavier, en peli, y eta Roberto. Eh, bueno, gaurko prentxarrekoa horrezuiko hartzeiuna aurkezteko da. Nik alare, hartzeiune e, edo gitarroa aurkeztorretik, bai eskertu nahi nukeela furlo eta eskolizaren elkarlana el eta laguntza, e, Ez bakarrik e, e, bultzatzeko eta tokiko azokak, baizik eta baita, bueno, orokorrean, sektorarekin egiten ari diren esfortzu guztiak. Azkenean, e, e, horri bezala baita guri dago kigu, nirio, alarreko e, eta bueno, bertan ikusten egea hartzailekin eta sektorarekin zer nolako hartu eman eta lana baita e, eskentzen ari den e, batipat bat, e, foru, bat, batera. Programari e, jarretu zedo, bueno, komentatu, azkenen hartzaiguna da ...gazta izango dela azkenen bertan protagonista eta horrengo gunean... ...baita e, kaleratuko duen irudia e, ardikin batera. Baina azkenen azoka, honen guztionen atzetik eskaparatea zenen azoka dela. Eta hemen balioan jarri beharrean gaudena da azkenen tokiko eta gertuko azokak. Eta honek azkenean dituen onura guztiak ez bakarrik e, e, gertuko eta bertako e, produktuen kalitatea saltzeko tokia edo lehio bezala, baizik eta baita azkenen honek ekonomian bat dituen e, onuren gatik. Ekonomian, hartzaien zat, baserretarren baino baita gure herriko merkatariei entzat ere. Eta ezin dugu ahaztu, e, azkenean ere, ba, hau bihurtzen ari dela e, produkto produktu turistiko batetan. Eta produktu turistiko batetan bihurtu zere, bai ala azkenen eakartzen e, milaka eta milaka pertsona e, kapotik datozenak, eta, eta bueno, hau e, benetan epozgarria pozgarria da, ba honek ere baita onurak pitulako gure e, ekonomian. E, bertan, bueno, ba, lehen esan dut, irudia zeurenik gazta eta ardiak izango badira, ba, 2000 ardi baino gehiago izango ditugu gure kaletan zehar e, pasatzen. Famili egun bat e, pasatzeko da. E, azte santuan gaude, pazko astean ez zuzen ere, eta bueno, ba, pazko astea izanik, bueno, ba, aitzakido okera bat ere baita, ba, desberdina egiteko. E, Roberto Ruiz izango dugu, ordi zian, e, gazta moztuko duena, momentu hori magikoa izango da, benetan e, e, magikoa, eta eta gero bueno, ba ez nugu aztu ere, ba beste ordizarr bat, Joseba Intxausti. Ba Joseba Intxausti ordizia artzaio ordiziarena ere, ba itortzak kitaldi bat eh eskainieni diugu, ba bera, izan delako eh, Premio Alimentos España 2015 al mejor queso. Ordun, hori ere baita balioan jarri bada dago. Ezin astu ere honen atzetik eh, da, eh, dagoen lana eta atzetik daren eh, guztiak. Eh, hemen Idiazabal, Orduziako Idiazabal gaztanen kofradiko kideak e, ditugu, beraiek e, dira azkenen guztionen atolakuntzan gurekin e, eta noski baita, ba, delikatuz, eta, bueno, ba, leire erandia hemen baita gurekin e, dagoena. Konbidatu guztiak e, parte hartzera, etortzera, hor ez bakarrik asteontan, bezik eta, bueno, e, eozen jasetan, eta mezu argi bat, funtsezkoa produktua erostea dala. Azkenen, e, merkatuak bizirik mantendu nahi baldin baditugu, funtsezkoa da bertako eta tokiko produktuak erostea. Gu horretan lan gaude lanean. E, Baina, klaro, hau e, zinda mantendu, ba, atzetik, e, eta batez ere, ba, datozen belanaldi berriei, ez baldin badigu luzatzen e, erosteko dei hau. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Josemi, eh, idia zabalgo gaztaren sustapenean buru belarri lanean ari dena idia zabal izendapena da, beraz eh, bertako gerentia den Miriam Molinari luzatzen diotitza. Eskerrik asko, bueno, lehenik eta behin eskarrak ematia, bai, bueno, bentzaudeten guzti hori eta erakunde guzti hoi aurtero posible esatia e, eh, bueno, kolabrotzen eh, eh, duzuen guzti oi batez ere ordizia herriari, udaletzia kofradia delikatuz eta bueno, nola danak batera joten juten diren laguntzera eta gure sektoriari ba pizkate leku bat ematea e, e bueno, ba, ba, ordizin eta horren hogeita e, 30ean baina urtean zerbaitare hainbat e, ainbate, ainbate, aukeratan. E, bueno, pues, e, alde batetik guretzako, bueno, egausa desberdin eta eta importante pilo bat gertatzen dira e, ordizin eta gertatuko dira hartzei egunean. baina, bueno, piskate guretzat e, berezitasun handia e, edo garrantzea handia duen ematen e, ditugun e, zariak, erregulartasun zariak e, e, gaztan digiei, bai? horreiten deu eh, kontrolatzen dugu, bueno, bi harloetan, alde batetik ekoizpen handitan eta este aldetik eh, hartzainak, baina hor egiten eh, duguna da, urtian zehar, nola ez, kontrolak egiten ditugu denominaziotik, eh, eta, bueno, eh, kontrol desberdin, taso, desberdin, asko egiten ditugu, baino e, katak baita ere iten dira ofizialak e, e, eta kreditatua kontrolatzeko zer den idia zabal, eta zerren, zerrez. Eta horra hartzen e, e, da puntuak eta bat, laginak hartzen dira ba, hori kamaratan e, pues, e, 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 guztietatik, eta, bueno, Piskat datuak hartzen ditugu pasan urtekoak eta begiratzen dugu e, zeintzuk dituzte erregulartasun e, zaritzeko puntuak, puntuak eta. Eta aurten e, berriz ere, ez dakigu goia zenbat urte, pentsatzen dugu amaika baino hor, gau dezalatzen, e, e, Luis Vicente larrarte zonbilakoa e, e, lizun eta endara marka, markako e, gaztandegik, atera du berri, berriro, oso saia da regulartasun bat izatia urtian zehar, baino hainbeste urtetan zehar, bus, ja, duten formula magiko hori etzien, eta hartzain e, kategorian e, aurten atera do txirri e, durangokoa, badinokoa, e, bizk, e, bizkaitik e, dator aurten e, zari, zari hori eta eta hemendik zoria ondo nahi diet eta, eta bueno, ba, protagonismoa eman. Beste aldetik, <coughs> dakizuen modun, e, beti aprobetzatzen dugu eta hori da historikoki egiten da, e, ba, pasaden urteko datuak, ba, e, e, aurkestia, E, eta bueno, ba, pixkat badau, badaukasue hortik, baina gauza pare bate azpe nahi nun. E, alde batetik, e, bueno, pasaden kanpainako eko espendatuak, igo dira berriro, pasaden urtia baita ere, e, urte batzuk bera jun ustian, buz ja, e, e, pasaden urtean joera aldatu zen, eta e, aurten berriro. Aurten e, mila eta berreunda hogeita zazpila e, ton, tona e, atera die, hori da, e, euneko sortzi eta tabi igoera, e, pasan den urtetik ona, bai? Gainera, bueno, aizneia saltzen duten hartzein kopurua pixkat gora ego da berriro, hori zen gure punto flojo, eta e, e, pasan urtian baita, eta bi e, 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 mila ba, izan dugu ama lau hartzain e, e, gehiago esnia zartzen, bale? E, eta gero bestaldetik aldetik ba, bueno, egoera ja aldatu zan baita ere pasaden urten, eta, bueno, pues, aurten baita ere, e, oainek, kampaina, kampaina berriarekin hastian, pasaden urteko gaztaia zalduta dau, e, e, kasu askotan eratu dira gaztare gabe hilabete batzuk, eta, bueno, salmentak pizkate e, ondo, ondo jundie. Ordun, E, bai galdu genun e, e, ba hori kiluak eta eta ertzaiak eta dana galdu genitun hiru e, lau jarraian eta hori ja aldatu da eta bueno ba aberrea joera hori ba lusatzen den eta eta bat, e, sektore indar bat errekuperatzen errekuperatzen dagoen. Eh bueno, pues a ver, agar... Zibora, bera. Bai, izan nahi nun baita ere, bueno, ba hori eh, Jose Mikese, egindo esan eh, duen modun, ba estrategia desberdinak eta badaude daude, ba gaude lanen danak batera, erakeunde guztiak eta, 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 eta bueno, oso, oso argi daukagu eh, rekuperatu nahi dugula geneukan anor eh, 2000 eta, eta, eta mabian, uste eh, urtian. Baina ez bakarrik e, kantitatea, baizik eta eta sektorearen indarra edo edo ba pizkat denborak berriro gaizki etortzen badie, ba es esgaltzeko berriro geneukana edo daukaguna bai, ezta? Baina hor oso paper importantea hori, Josemik esaten zuen modun, e, ba hori zuekin kontatzia eta eta horregatik hemendik gogorazi nahi dizuegu guztioi, ze importantia da nerosteko erabakien ondorioak jakitia eta jakitia ze, ze dagoen e, atzetik eta nola denon arteko helburua e, e, da ba, gure herriak eta eta me, e, mendiak e, ba bizirik e, mantentzia. Ta bueno, pues besterik es, e, mi esker. Eskerrik asko Mirian, e eta gure lehen sektoreko produktuen eraldaketa eta merkaturatzeko eskumenak e esko jolaritzaren adirenez, esko jolaritzako zuzendari den peli manterola ere hemen daukagu. Zuria ez e, e, da hitza. Eskerrik asko, Javier. alde lehenko eta behin eskarrak ematea, hartza egun hau antolatu dauzuen eta da ben, e, bai udala, bai aldundia bai ordiziko kofradia delikatu ez eta zetan esanik ez iria zabalgo jatorri zendapeneko jente guztiai. E, nik azpimarratzeko bi mesu dakadaz eta lehenengo, lehenengo eta behin da azpimarratzea marratzea mirianek eta Jose eta azaldu izan da bena, elkar lanaren importantzia. Bai administrazioetik dago, da, dago da, ga, gabiltzaten pertsonak eta bai sektoreko barduradunak eta teknikok eta abar, e, elkarlan batzen ondorioz gaur hemen izan izan diran ba, datuen e, ba, bat Hau da, e, sektorea oberantz doan datuak dakaguz, maiganean, e, zetan esan nipez, azkenengo protagonistak e, hartzainak dira, eta hartzainen inguruan dagon, dagoen, dagoen ba, industria, bai industri familiarra, bai industri e, nagusioa, baina azken baten hori dana e, ari, ari berean dator. Eh? Gu, gu kalde batetik kan ba, estrategikoki lan elkar, elkar lan bat egiten duguna, gero sektorean e, emaitzak ateatzen dira. Bestela esinezkoa izango litzake. Eta bigarren, e, ba, bigarren kontua sal, ba, azpimartuko neukena da gehien bat e, protagonista, egun honetako protagonista hartzaina dela. Artzainak eta bera, berak, berak izen honek dakan e, kontu guztia. Ez. Kultura, jatorria, paisaia, e, e dana, zelan gauzak egitean ba, generazioz generazio milika urtetik eta ona ba, pasatu izan dan ba, jakidura bat eta horren atzetikan ekonomia dago eh? zetan esan nipez ba, augusti, hau e, argazki polita da baina argazki polita baten ondorioz eta atzetikan dago ekonomia bat familia asko bizi dira honen inguruan e, dago eta eta e, produktu baten e, ostean dago kontsumitzailea eta dago gastronomia. Hau zetan esan nipes gaur hemen kuaz batera ba, e, prestigio handi duen Roberto izatea, ba, benetan e, oneri emote dutzen, e, ba, kitaldi oneri emote dutzen ba, ikuspuntua, kate, balore kate guztiaren ikuspuntua da. Eh? hasi, hartzainetik hasi, eta azken baten e, balio handi duen ba, e, leku batera, toki batera heltzea eta da gure jatetxetara eta gure sukaldaritan dagoen lekura heltzea da, kate balio kate guztiaren importantzia. Eta besterik ez, eskerrak emotea eta konsumitzailei batez be hor e, datorren egunean egongo diren pertsona guzti animatu, ba, bertan izan, esan alkateak esan duzku muduan, ba, konsumitzeko eta ideazabal gazta erosteko. Mila eskar. Eskarrik asko peli eta bukatzeko aurtengo gazta mozteko hori izango duen Roberto Ruiz ipasako diotitza. Roberto Ruiz sukaldari ezaguna dugu eta zerbaitetan destakatu baldin bada eta gure ipatu behar baldin badegu e ...gure producto jartzen... ...eta a egiten sus tazas negritas en da hay torza lekuko da ...urtengo tengo gastamos teco mansa Roberto suria lugar agradecer no agradecer tanto al ayuntamiento de, de ordicia y a la cosa la cofradía del de queso soy Azabal de ordicia no? que me concedan este momento no este momento que para mí como cocinero pues es importante cómo no no me considero un un cocinero local me considero un cocinero local eh, un cocinero del Goierri un cocinero de, de Tolosa es mi ámbito natural y mi de trabajo y mi ámbito natural de trabajo y de compra es ese también no es el, el Goierri es Sordicia eh, es veas en el mercado es en el mercado de de Tolosa los sábados y, y bueno, yo lo que quiero es un poco reivindicar ¿no? ese papel de los cocineros a veces excesivamente protagonista que tenemos. ¿no? Y nos sé, parece que, que centramos y centralizamos todo el manejo de, de la materia prima de este país, que somos los que incluso parecemos pastores a veces, no es decir, que, que creemos que el queso lo hemos hecho nosotros y a veces nos olvidamos del origen de este producto. Y para mí es muy importante eh, tener en mente siempre el reconocimiento a estas personas que son las que realmente nos pueden suministrar y nos hacen llegar hasta nuestras, nuestras casas estos productos de esta gran valía. ¿no? En este caso, el queso de yazaba, no el queso de yazabal supone, eh, es, yo creo que es el máximo ejemplo de un producto local, pero a su vez universal ¿no? para, para nosotros dentro de nuestros productos. Y a su vez representa, como bien decía antes José Mí, todo ese valor que tienen los mercados, ¿no? ese valor Tan potente de que generación tras generación, de que años tras años y siglos tras detrás de, de siglos se siguen manteniéndose. ¿eh? Hay que tener en cuenta que esto no lo hemos inventado ahora, ni que es un producto modal, ni es un producto. Eh, snob, es, es algo tradicional y de un valor incalculable eso, eh, esos mercados que tenemos en, nuestras, en nuestra zona y en esta comarca, ¿no? y entonces bueno a mí lo que me gusta siempre reivindicar el comprar en el mercado, ¿no? el ir a la feria comprar, ¿eh? no ir a una feria y visitarla y ver ni, ni, ni tener esa visión meramente turística que a veces podemos encontrar, ¿no? que parece que vamos todos a la feria a pasear, a ver los puestos a ver los productos y nunca terminamos de comprar, pero bueno, desde mi militancia eh, gastronómica y yo lo que sí reivindico y, y echo mucho en cara muchas veces a otros eh, compañeros del sector que hay que ir a comprar a los mercados ¿eh? y que sobre todo hay que apoyar a este sector primario que para nosotros es importantísimo para la gastronomía vasca. Seguramente no estaríamos donde estamos si no tenía, si no tenemos eh, lo que, los productos que tenemos. Y en eh, nuestra mano lo único que queda es intentarle darle valor añadido a todos estos eh, elementos, a estos alimentos, a todos estos sectores. Es decir, entonces nos encontramos un poco en el medio somos un poco los elementos transmisores entre el productor y el consumidor. ¿eh? Le damos un valor añadido y a veces eh, bueno, pues nos olvidamos, como he dicho antes, de darle realmente ese protagonismo. Entonces nosotros, eh, yo desde mi cocina, eh, reivindico una cocina local, una cocina sana, una cocina saludable y sobre todo una cocina cercana de, de, del, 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 desde el productor al consumidor final pero que sea muy rápida, muy cercana y muy válida. Y bueno, agradeceros a todos vosotros también que me hayáis concedido este, este honor. Bascar, eh, bueno, pues la valoración de la campaña 2015 eh, eh, es bastante positiva, porque en los últimos, el año pasado y este se ha cambiado la tendencia que, que llevábamos en los últimos cuatro campañas de descenso de la producción y con ello de descenso del número de, de, de pastores produciendo leche básicamente. Y este año eh, se ha producido un incremento de un 8,2% con respecto al año pasado en la producción produciendo 1.227 eh, toneladas y bueno esto se acompaña un poco pues, por esa recuperación del tejido productivo básicamente en el número de pastores que venden leche que se había ido disminuyendo y que bueno en 2015 con respecto a 2014 se han recuperado 14 eh, productores vendiendo eh, dentro del esquema eh, vendiendo leche dentro de Lidiazabal eh, también las queserías eh, ya comenzó un saneamiento importante del mercado y las, eh, las posibilidades y capacidades de, de, de comercialización ya el año pasado se mantiene este año hemos hecho control de stocks a eh, ahora antes bueno, finales de a principios de, de, del año y, y vemos que, que realmente nos, nos están teniendo problemas de comercialización y bueno obviamente siempre las recuperaciones son más lentas que, que, que las pérdidas no pero vamos en una, en una vía bastante bastante bien encaminada y lo importante es que los pasos sean eh, seguros eh, que no vuelva a haber paso atrás ¿no? y para eso es, no es importante solo la cantidad sino la fortaleza de las personas que se incorporan al sector en cuanto a las cuentas de sus explotaciones y la viabilidad de, de sus proyectos Pues 2016 eh, a ver, creo que eh, consideramos que va a volver a haber un pequeño aumento de la producción, pero esto es un poco sacar la, la, la bola mágica, todavía es, es prontito, pero sí que es verdad que consultadas todas las queserías, hay un 22%, creo, creo que tengo por aquí. Sí, un 22% creo que era que. Lo confirmo ahora mismo. Tiene como intención aumentar la producción muy sosteniblemente, siempre muy mirando a, a si llueve o no llueve, hay más hierba o menos hierba, ¿no? que es la que suele determinar también bastante lo que pasa con la campaña, pues eh, el resto a mantener y un 22, que os lo voy a decir ahora mismo, a, a incrementar la producción en, en la medida de lo posible. Para nosotros, al final, eh, es la excusa para potenciar aún más los mercados. Mm, hay que tener en cuenta que Ordicia eh, durante siglos, durante cinco siglos, se ha ido organizando la feria semanal, semanalmente, todas las semanas, todos los miércoles. Antiguamente, en realidad, una feria extraordinaria eh, es el reflejo de lo que era una feria habitual hace 40 o 50 años, en el cual se reunían pues todas las gentes de, de toda la comarca. Y hacían de Ordicia el punto de referencia. Entonces, al final, eh, vuelve de nuevo a, a recordar que Ordicia es el punto de referencia de lo que es eh, eh, los mercados de cercanía. Al final, eso es, es importante para nosotros impulsar esa, esa, esa faceta. Porque de, gracias a todo ello, Ordicia se ha desarrollado a nivel eh, comercial y de servicios. Y no tenemos que olvidar cuáles son los orígenes de Ordicia. Bueno, de puestos, eh, serán en torno a 400 puestos los que vendrán y se ubicarán, aparte de las eh, zonas eh, habituales, ya en lo que son los aledaños, de, la, de lo que es la avenida de la calle Granita, en la plazuela, principalmente. Eh, en cuanto a, a concursos, bueno, en principio es más exhibición, más que concurso. Es cierto que es el concurso de carneros, pero luego, eh, que eso es a las 9 de la mañana, pero luego es más, aparte ya de, de exhibición, de corte de de corte de, de pelo a, a, las, a las ovejas. Eh, y también tenemos, todas formas, se me olvidó comentar antes, y me están recordando, que en el mismo acto en el cual eh, Roberto Ruiz va a, el corte, a hacer el corte de queso original, vamos también a, a, a expresar un homenaje a Aranzadi. Aranzadi, a lo largo de, de todos estos años, ha estado... Eh, difundiendo eh, fuera y dentro de Euskal Herria lo que es el queso de Azábal. Y como tal también queremos eh, hacerle pues un homenaje. Eso también ese detalle se me ha olvidado eh, recordar. La, sí, la transformación. eso es. Este VIC. este es Eskerrik asko nik, eskarrik asko berezik zuei, zuek zeratelakon bozgorailua bozgora altauz lan egiten dezuenak, eta jarraitxuen eh, lan horretan. Vale, eskerrik asko.